Heldu dira! Korrika igandean amaituko da Iruñean, eta Euskaren aldeko lasterkak aukera paregabea ematen digu euskalgintzarekin Nafarroan gure hizkuntzak duen egoera aztertzeko. 2 urte pasa dira Nafar gobernuan aldaketa eman zenetik, eta denbora guzti honetan euskararen aldeko urratsak ematen badira ere, oraindik asko egin behar dela uste dute euskalgintzako kideek. Garai ilunak atzean utzi baditugu ere, oraindik ere urrats oso txikiak eman dituela aldaketaren gobernu honek. Bai egia da, helduen euskalduntza alfabetatzeko sektore guztiarekin plan estrategiko berri bat egin dugula, Euskaren plan estrategikoa egin dela, eta gure sektoreari dagokionean hainbat helburu zehaztu ditugula eta ikusteke dugu zenolako urratsak emango diren, baliabideak berreskuratu egin dira, dirulaguntza berreskuratu ditugu. Hizkuntza partean aldatzen denetik hartzen dugu arnasa, ez? Eta hor ja, hor ereduak ere trintxeratik kanpo kokatzen da, ez? Hor kokatzen da zelai jokuan, ez? Eta bueno, kokatzen da beste parametro batzuetan, ez? Erabilera, ez? Nafarroako gobernua euskaraz ere ari da eta herritarren aurrean hori importantea da. Aldaketa nagusia eta guztiek azpimarratzen dutena, Nafar gobernuarekin elkarlanean egindako euskararen plan estrategikoa da. Ahaztu gabe, zonalde diskriminatuan hainbat eta hainbat herrietan D eredua zabaldu dela. Euskararen plan estrategikoa, hor hildo eta neurri asko zehaztu dira, batzuk adierazgarriak dira eta badugu zalantza ia zenbateraino diru baliabideak egongo diren horretarako. Ereduari euskarazko irakaskuntzari Nafarroako zonalde diskriminatuan edo ditzen duten zonalde euskaldun horretan ate irekitzen zaizki, ez? Guk esan genuen, ez? Hor Baskontzen legearen paretan hor zirrikitu bat ireki zen, ez? Hori ja gobernu aldatu, baina hori izan zen aldaketa potentena ziren. Beti esaten nuen hor gogo bat zegoen ere, ez? Hor jendeak, familiak eskatzen zuten, ez? Eredua beraien herriko eskoletan, hor ikasi alizatea edo izena eman alizatea, baina hor administrazioak eman behar zuen bidea, hor orduan administrazioa ematen du bidea eta hor aldaketa hor dago, hor ja jendeak aukeratu dezake. Nafar guztiei berdintasunean eskaini behar zaiela euskara ikasteko aukera, eta hor ikusiko dugu orain geratzen diren 2 urte hauetan zer nolako urratsak emango ditugun, baina bai mapari buelta emango diogu, ikusiko dugu euskaltegian dauden, non dute helduek euskara ikasteko aukera, eta berdintasun hori bermatzeko ea doakotasunerako bidean urratsak ematen ari ditugu. Hutsuneak ere detektatu dituzte 2 urte hauetan Nafar gobernuak egindako ibilbidean. Baskuintzaren legea aldatu ez izana eta politika zehatz batzuk garatzeko determinazio falta. Euskararen legea edo Baskuintzearen legea ez ordezkatzea, ez? Hor dago gabezi handiena. Bai Euskaren plan estrategikoa garatu alizateko, bai baliabideak handitu alizateko, beti topo egingo dugula Baskuintzearen legearekin, eta hor oztopo nagusia topatuko dugu, izan ere Nafar guztion eskubideak ez ditu berdin aintzat hartzen lege horrek. UPNren garai ilunetatik gatoz, euskararen kontrako politika zuzenak egon dira, ederoen kontrako kanpaina instituzional zuzenak egon dira, orduan guzti horri buelta ematea oso zaila, baina eskatzen diguna hizkuntza departamentuari da determinazioa, kasu honetan eredua zabaltzeko determinazioa behar da. Eredua zabaltzeko ere euskarak ere beste ofizialtasuna izan behar du ere. Aldaketa ematen ari da, baina bidea luzea da, Korrikaren ibilbidea bezain luzea. Eta euskalgintzatik ambizioz erronkak jarri nahi dituzte datozen urteetan euskararen aldeko urratsak emateko Nafarroan. Bizki zopa bat dago, Nafarroako hezkuntza sisteman. Guk ikusten duguna, hemendik epe ertain luzera begirare, hori batu behar dela, hori hezkuntza sistemak egin behar duena da, zehaztu bai kurrikulunean eta baita ere hizkuntza kurrikulunetan ze gaitasunak nahi ditu bermatu bere ikasleentzat, ez? Orduan, hor gaitasun horien artean ikusten dugu euskara, euskara jakin dagoela, Nafar guztiek eskubide guzti, berdinekin, ez? Baztanetik tuterara, ez? Orduan, kurrikulun horretan edo, ereduen hizkizopa hori desagertu behar dela. Guk uste dugu, lehen bai lehen egin behar den ordezkatzea dela, Baskuintzaren legea pertsonen kontrako lege bat delako, eta bide horretan uste dugu bai alderdiek eta bai gobernuak bultzada handiago bat egin behar dutela, baldintzak sortzeko, euskararen lege duina eratzeko ez. Gure ustez, prestatu egin behar da aldaketa horretarako gizartea eta administrazioa bera. Nafar guztiei aukera eman diegu euskara ikasi ahal izateko heldu aroan, izan ere kaltetuak izan dira hainbat eta hainbat urtetan, hezkuntza arautuan ezin izan dutelako euskara ikasi eta sektoraren normalizazioa da aldarrikatzen duguna aspaldidanik eta sektoraren normalizatzeko ze eskaintza dagoen Nafarroan aztertu behar dugu, ze baliabide jarriko dugun, ze planan gintza egingo dugun, ze kurrikulu didaktikoa garatuko dugun. Azkeneko eta 5 urteetan irabazi dira ia 30.000 euskaldun berri Nafarroan, hoien parterik handiena eskoletatik eta hezkuntzatik eta euskaltegitatik etorri dira, eta orain gainera, bide horri jarraitzeaz gainera, egin behar duguna da, gazte euskaldun berri horiei guztiei euskaraz bizitzeko aukerak eskaini behar dizkiogu, gizarte euskaldun bat eraikitzen joan behar dugu. Hori da daukagun erronka, ez? Bidera atera gara, herriz herri ibiliko gara.